Az gaitezen pentsatzen ze helburu dugun guk euskararen arloan gure haurrarendako. Eta zer da hizkuntza jakitea? Zer da euskaraz jakitea? Euskaraz jakitea, edo ezein hizkuntza jakitea, ez da kontu akademiko hutsa, ez da eskolako kontu bat, ez, haratago doa. Eta haurraren heziketa osoarekin edo integralarekin du zerikusirik. Hizkuntza bat ongi jakitea, gure kasuan euskaraz ongi moldatzea, baliabide handia da, errekurtso handia da hiztunarendako. Eta baliabide handia izan daiteke gure haurrarendako. Zu hizkuntzaz baliatzen zarelarik jakinta, tresna hori dela zure behar komunikatibo guztiei asetzeko modukoa, erran nahi duzuna errateko balio dizula, eta erran nahi duzun xehetasun guztiekin errateko gainera baliagarria zaizula, hori bezalako ziurtasun iturririk ez dago. Horrek ematen dizu ziurtasun pertsonal handia gizartean mugitzeko, gu bizi garen gizarte elebidun honetan mugitzeko, edonorekin harremanak izateko, edozeinen aintzinean hitza hartzeko, nahi duzuna eta zergatik argudioak emateko. Hau da, nik uste dut horrela ikusi behar dugula euskaraz jakitea zer den, eta hori dela gure haurrarendako ezarri behar dugun xedea. Nik horixe nahi dut. Gure haurraren ama hizkuntza izan edo ez izan, nik nahi dut etorkizunean nire haurrarendako euskaraz jakitea baliabide handia izatea. Bertze hizkuntzak jakitea den bezalaxe. Eta eroso sentitzeko, ziur sentitzeko, eta orduan guraso moduan hizkuntza horrela ikusteak eman behar digu hurrengo urratsa egiteko aukera hau da, eta nik zer egin dezaket horri laguntzeko. Zergatik da garrantzitsua nik guraso aktiboa izatea prozesu horretan. Laguntzen aldio zulakoz, euskaraz, erran dugun bezala bere bizitzarako baliagarria izanen den baliabide horretaz jabetzen. Eta alde horretatik, saio honetan, ikusten ahal ditugu bideak, moduak aktibotasun hori gauzatzeko. Eta garrantzitsua da aktiboa izatea bizi garen kontestuan gaztelaniaren indar soziala, mediatikoa, ikaragarri handia delakoz. Gaztelaniaren aldeko inertzia arronta handia da, eta ez badugu aktibotasun hori erne, euskararendako hauniztan ez zaio lekurik gelditzen. Ez etxean, ez etxetik kanpo, hartzen duzu telebistarako mandua, eta ez bazara erne zer da nagusitzen dena, zer da azkenean aurrek hartzen dutena. Ez baduzu irizpide horrekin jokatzen, zaila da testu inguru erdaldundu batean behinipin euskarak gure haurraren bizitzan bere tokia izan dezala ziurtatzea. Orduan, aktiboak izateko moduak etxetik bertatik, hizkuntzaz jabetzeko prozesua zaindu, ongi elikatu, aberastu, proaktiboak izan alde horretatik, haurra hizketan hasten den momentuan solaskide izan daiteke guretako, eta har dezagun denbora horretarako, eta galde egin eta kontatu, eta eskatu kontatzeko, narratzeko, errateko, hori arront garrantzitsua da hizkuntzaz jabetzeko prozesuan. Eta hori egin gainera modu ludiko batean aldala, beti haurraren atseginarekin loturik, haurraren gogoko jarduerari josirik hizkuntza, beti ere horrek lagunduko du hizkuntzarekin eta gurekin noski harreman hori finkatzen euskaraz. Eta hori da garrantzitsua, etxetik bertatik gurasoen eta haurren arteko harreman hori euskaraz mamitzea. Horretarako etxeko errutinek, zaintzari loturik dauden errutina
eguneroko hoiek, txiki hoiek oso garrantzitsuak dira, xatarra edo pardela aldatzia, edo otorduak, edo bainua hartzeko momentua, edo gatzera gateko une goxo hori, ipuina kontaketan aritzen garen hori, hoietan guztietan egunero mamitzen dugu aurrarekin dugun lotura, ehuntzen ditugu konplizitateak, eta horretan hizkuntza sartzea garrantzitsua da, harremanari lotzen diolakoz aurrak hizkuntza harremana, gurekiko harremana eta etxeko bizipena hizkuntza horretan euskaraz irudikatzen eta bizi duelakoz. Horrek bermatzen duena da etxeko transmisio ona izatea, baina aipatu nahi dut etxeko transmisio ez dela etxean bakarri gertatzen, ama hizkuntza sendo transmititzea ez da familiaren kontu bat soilik. Hau da, familia begiratu behar dio etxetik kanpo aurrak ze bizipen linguistikoa dituen, eta alde horretatik hizkuntzaren irizpideare aintzat hartu, hizkuntza bizitzan ikasten delakoz. Hizkuntzari laguntzen dio pantailen konsumoa, pantailen aurrean aurrek pasatzen duzte orduak eta orduak. Eta bai tableta, bai ordenagailua, bai telebista, bai telefonua, aipatu dudan erdararen aldeko inertzia hori horretan garbi ikusten da. Gero eta aukera gehiago ditu euskaraz ere esperientzia horiek bizi ditzala aurrak, baina horretarako aktiboak behar dugu izan. Bertzenaz, erabileraren inertzian, seguraski bertze produktu batzuk ikusten akituko dute aurrek. Beraz, familiak eta batez ere inguru erdaldunduetan bizi direnek garbi izan behar dute, agian etxean aktibotasun handiagoa izan behar dutela, hain zuzen ere euskara gizartean ahulagoa delakoz. Zenbat eta presentzia tikiagoa izan euskarak etxetik kanpo, etxeko arloa zaindu behar dugu gehiago, eta garrantzitsua da horretan aktiboak izatea. Euskararen erabilera konsistentea, hau da, intensitate askikoa izatea eta koherentia. Hau da, aurrarekin egiten baldin badugu, beti edonon egin berak gu hizkuntza horrekin identifikatzeko. Beraz, axola behar digu aurrak euskararekin ze harreman duen, horren arabera, euskaraz eroso eta ziur sentitzera iritsiko baita. Ziurtasuna erosotasunaren oinarrian dago. Ziurtasuna da sensazio bat pertsonala, arront loturik dagoena ongizatearekin. Eta nik uste dut zoriontasun horretan kokatu behar dugula hizkuntza, euskara, eta ez eskolaren edo arle akademikoaren esparruan, bezik eta aurraren zoriontasunarekin loturik dagoen elementu bat. Eta bizi garen testu inguru soziolinguistiko honetan gaztelaniaren indar sozial eta mediatikoa hain handia izanta, eskatzen du gu guraso aktiboa izatea hain zuzen ere ziurtatzeko aurrak euskara etxean ikasi, kanpoko erabileran ere barneratuko duela, eta hizkuntza honetan eroso eta ziur sentituko dela.